Aktibe presenterekin amaitzeko, ikusiko ditugu, hori atxetik, gelditu zaizkigun gauza batzuk edo ahaztuta edo. Eta interesgarriak eta oso erabilgarriak izan aldirenak. Lehenengoa izango da audio grabatzea. Gure audioa grabatu aldugu, hor bertan, eta adibidez, aurkezpen honetan ez zegoen audiorik, egin aldiot narrazio bat. Horretarako, sakatu aldugu grabar narrazion eta zuzen grabatuko da, edo opciones de grabación aukeratzen badugu, hemen ikusi aldugu zein mikrofono erabiliko dugun, eta orduan sakatuko dut, eta zuzen hasiko naiz grabatzen. Bazen behin katu bat sagua harrapatu nahi zuena. Orduan, trampa bat prestatu zion, eta grabatu eginda soinua, frogatu aldugu. Bazen behin katu bat sagua harrapatu nahi zuena. Orduan, trampa bat prestatu zion. Hor dago, soinua, espero dut entzutea, eta hemen, baitare, jolastu aldugu pizka bat, sakatzen badugu, hemen agertu da rekordin, sakatzen badugu gainean, jolastu aldugu baitare bere volumenarekin. Berreskuratu aurretik zegoena, edo sakatzen badugu hemen bertan, igo ala jaitsi volumena. Eta hemen bertan baitare, egin aldugu fundido bat, ez dakit hori bakarrik da, doan, bersioan ez dago, bakarrik ordaintzen bada. Orduan, horrela utziko dugu, entzungo dugu berriro, eta orain, volumena altuago dago. Hori da soinua. Beste erabilera hon bat, zoom egitea. Momentu batean egin nahi dugu zoom bat, leku konkretu batean. Eta horretarako, joango gara insertar, eta zoom eta panoramika. Hemen berriro agertu da zoom eta panoramika, eta agertu da laukitxo bat, kokatzeko zein puntutan egin nahi dugun zoom hori, adibidez jarriko dugu hor, zati horretan egin nahi dugu zoom, eta hemen da zenbat denboratan berriro hasiko den. Sakatzen badugu orain, egingo du zoom, grabatu nahi zuena. Orduan, trampa bat, eta hor mantentzen da zooma. Orduan, zer egin behar dugu? Nahi dugun bueltatzea normaltasunera, hori da horri osoa ikustera, kokatuko gara nahi dugun lekuan, eta berriro egingo dugu zoom eta panoramika. Baina orain noski hartuko dugu osoa, bueltatzeko normalera. Eta orain frogatzen badugu, ikusiko dugu nola egiten duen zoom hori, eta gero orduan trampa bat prestatu zion. Eta nola bueltatzen den. Venga, isilduko dut hau, berriro frogak egiterakoan ez entzuteko, orduan jarriko naiz hor, eta egingo dut hemen silenzio. Eta ez dugu entzungo berriro, frogatzen dugunean. Aurretik erabili genuen hemengo botoi bat, dividir la diapositiba mosketak egiteko. Baina noski baita ere egin alditugu mosketa normalak. Kokatzen bagara puntu konkretu batean, eta kendu nahi badugu zatitxo bat, behitu nondik arrastratzen ari nahi zen, laukitxo laranja honetatik, hasiko naiz arrastratzen, eta kokatzen nahi zenean eta aukeratzen dudanean kentzeko zatia, hemen baditut aukera batzuk. Kortar rango, kopiar rango, rekortar con arriba al rango, edo insertar tiempo. Baita ere, sartu aldugu hor denbora bat, zeo zer gero hor, idazteko, jartzeko edo horrelakorik. Baina orain egingo duguna, izango da, hori, kortar rango. Zatitu eginda eta joan da zati hori, ezabatu eginda, eta horrela egin alditugu baita ere, mosketak. Eta amaitzeko, sakatzen badugu hemen izenean, aktibe presenter izenean, baditugu preferentziak. Eta preferentzietan bi gauza ikusi ditugu. Adibidez, tamaño por defecto del proyecto. Berak beti ematen du tamaina hau. Guk esaten diogun tamaina, hemen dago. Eta gire pantalla, tamaina desberdinean dago. Horregatik, hasieran beti agertzen zitzaidan, proiektua eta pantalla ez dira tamaina berekoak, eta gero moldatuko dut, eta ez dakitzen. Hori ekilitu nahi badugu, egin alduguna da, gure pantailaren erresoluzioa ikusi,
eskuineko botoiarekin sakatzen badugu eskriptorioan, eta konfigurazion de pantalla, hemen ikusiko dugu zein den gure pantailaren konfigurazioa. Hori, hartzen badugu eta jartzen badugu Active Presenterren, 1920, 1900 eta 1020, hasieran ez dugu jasoko mezu hori desberdinak direla edo. Egiten dugu aplicar edo OK, eta ez dugu esango tamaina desberdinak direla. Noski, hau dana proiektua hasi baino lehen. Hasi baino lehen ja eman behar diogu proiektuari bere tamaina. Eta hemen, autonotación de texto, importantea baita ere. Egiten genuenean grabar baina simulación de software, eta hori agertzen zirenean horrelako etiketa urdinak klik egiten esaten, zuek zabaltzen baduzu hemen autonotación de texto, agertuko zaizuetana ingelesez. Baina aldatu egin alda. Nik adibidez aldaturik daukat. Klik, klik, klik hemen eta klik bikotxa edo horrelakorik. Klik hemen, klik bikotxa. Zuek izango duzue ingelesez. Baina adibidez hemen daukat gazteleraz, jarriko naiz gainean egingo dut klik bikotxa eta jarriko diot aukeratu. Eta horiek dira agertzen diren etiketak, segun zinekintza egiten dugun. Seleccionar, hacer clic, hacer doble clic aquí, ni jarri aldiot, zein etiketa nahi dudan agertzea, hori horrelako gauzak egiten ditugunean. Klik derecho eta okertzen bagara, restablecer por defecto eta bueltatuko dira hasierakoak. Baina hemendik hori klik bikotxa egiten, bakoitzean, pulsar adibidez, jarriko diot sakatu. Eta etiketa hori agertuko zait. Aplikar egiten dut eta horrela aldatu aldut etiketa. Azkenean egitzaten diot OK eta kito. Hori da iaia dana Active Presenterrekin egin alduguna. Gauza askoz gehiago, baina bideo edizioan horrekin nahiko izango dugu aurkezpen oso erakusgarriak egiteko.